Arizmendi ikastola zer da? Lehentz Baiarako Hezkuntza Kooperatiba Euskalduna da Arizmendi ikastola. Arizmendi ikastola gara. Lehentz Baiara bizi eta sentitu egiten dugu. Bertako errealitatea, sentimentuak, premiak eta ametsak oso kontuan hartzen ditugu. Horregatik, konprometituta gaude lehentztarrekin. Aretxabaletako, Arrasateko eta Eskoriatzako pertsonekin, herriekin eta ingurumenarekin. Gure ekarpena hezkuntza da. Guk erabakitakoa, kooperatiboa. Kooperatiba garelako, geuk erabakitzen dugu zer egin gura dugun. Zertarako egin gura dugun eta zelan egin gura dugun. Bokazioz eta arduraz ari gara jokatzen, geure eguneroko jardunean. Ume, gazte, nerabe eta helduekin dihardugu. Naiz eta gara, pertsona eta kooperatiba. Nork berea eta elkarrekin erabakitzeko indar juridikoa izateko. Horrek komunikatzea eta harremanak lantzea eskatzen du. Euskaraz, euskarak egiten gaitu euskaldun. Euskararen herrian euskaldun lehentztarrak. Munduan euskal herritarrak. Beste hizkuntza eta kulturekiko berdintasunetik eta osagarritasunean euskaldunak. Izan ere, komunikatzeko ez ezik, munduan egoteko eta munduari begiratzeko modua ere bada euskara. Lehentz Baiarako Hezkuntza Kooperatiba Euskalduna da Arizmendi ikastola. Arizmendi ikastolak zer gura du? Arizmendi ikastolak pertsona, komunitate eta herri autoratuak gura ditu. Izan, berba motza, esangura zabala. Adina edozein dela ere, garen hori izateak egiten gaitu zoriontsu. Pentsatu, sortu, ekin, egin, komunikatu, garen eta egiten duguna banatu. Nigan konfiantza izan. Zugan konfiantza izan. Neure burua zaindu, maitatu. Zu errespetatu eta zaindu. Elkarrekin bizi, ametsekin, eraldatu. Ni eta gu izan. Horixe da Arizmendi ikastolan sustatzen duguna. Naiz eta gara, elkarren beharra daukagu. Pertsona kooperatiboak etorkizun hobea lortzeko arriskatzen du. Mundua hobetzeko, ideiak, proiektuak, zerbitzuak eta produktua sortzen ditu. Maitasunetik eta koherentziatik. Arizmendin, pertsonek, bakarrik edo taldean, bizi beharrei euskalduntasunetik erantzuten ikas dezaten egiten dugu lan.
pertsona euskaldun, kooperatibo, kompetente eta zoriontsuak izaten ahalegintzen gara. Izaten ikasi gura du. Gure etxea eraldatu egin gura dugu, eta eraldaketa zabalago baten parte izan gura dugu. Arizmendi ikastolak, pertsona, komunitate eta herri autoratuak gura ditu. Arizmendi ikastolak zelan egiten du lan? Arizmendi ikastolak konfiantzaren pedagogia jorratzen du. Pertsona dago muinean. Konfiantza berba gakoa. Nork bere buruari konfiantzaz begiratzeko duen ohitura eta gaitasuna. Besteari, bizitzari, konfiantzaz begiratzeko dugun sinismena eta entrenamendua. Gutako bakoitzak dakartzan gaitasunak, altxorrak, identifikatzen, balioesten eta lantzen ikastea. Zoriontasunerako beharrezko elikagaiak. Konfiantzaren pedagogiak pertsonari begiratzeko modu bat du. Eta begiratu horrekin bat datozen esku hartzeak proposatzen ditu, bai ikastolan eta bai etxean. Gaitasunak, zailtasunak, beharrak, ametsak, desberdinak zugan eta nigan. Horrexek egiten gaitu bakar eta paregabeko. Horrekin guztiarekin aurrera egiteko indarra eta ahalmena daukagu. Beti, bizitza osoan zehar. Pertsona bakoitzari bere bidea topatzen lagundu gura diogu, bere bizitza proiektua eraikitzen. Zer ederragorik gure gazteei horretan laguntzea baino. Zelan? Elkarrekin ikasita. Irudimena landuta. Ezagutzen ez duguna aztertuta. Komunikazioa landuta. Gorputza erabilita. Musikarekin gozatuta. Proiektuak aurrera eroan da. Geure pentsamenduaren mapari jarraituta. Ebaluazioa ikaskuntza prozesuan integratuta. Esparru berrietan miatuta. Baina, hori guzti hori zertarako? Geure gertuko eta ezain gertuko ingurua eraldatzeko. Arizmendi ikastolak konfiantzaren pedagogia jorratzen du. Arizmendi ikastola zelan dago antolatuta? Arizmendi ikastolaren antolaketa eredua kooperatiboa da. Hezkuntza kooperatibo euskaldunak batzen gaitu. Kooperatibak gu geu izateko eta gu geuk egiteko ahalmena ematen digu. Elkarrekin egiten dugu lan. Asmoak elkarrekin partekatzen, erabakitzen eta lortzen ditugu. Abentura eder honetan protagonistak geu gara. Ikasleak, gurasoak, profesionalak, laguntzaileak, herriak. Kooperatiba integrala izateak esan gura du, ardura pertsonala eta kolektiboa uztartu egiten ditugula.
Kooperatibaren bidez, komunitate herritarra gara. Arrasateko esperientzia kooperatibotik gatoz. Leintz Bailaratik Euskal Herrira. Euskal Herritik mundura zabaltzen gara. Gainerako kooperatibekin iragana, oraina eta etorkizuna konpartitzen ditugu. Mondragon eta ikastolen elkartea dira gure referentziazko talde kooperatibo. Elkarren ondoan hazi egiten gara. Eman eta jaso egiten dugu. Elkarrekin gizartea eraldatu gura dugu. Arizmendi ikastolaren antolaketa eredua kooperatiboa da.